SoundCloudek norbere musika edo audio grabazioak internetera igotzeko aukera eskaintzen deutsu. Behin saioa irekita, aukera bi daukazuz musika edo audioa igotzeko. Bat, gailuan gorreta daukazun audio artxibo edo musikaren bat igotzea, eta bi, SoundClouden bidez zeo zer grabatu eta igotzea. Grabatzeko, klikatu behean eskumatara dagoen rek botoia. Rek handiago bat azalduko jatzu. Klikatu hori ere eta grabazioa hasi egingo da. Eten nahi dozunean, sakatu botoia berriz. SoundCloudek grabatu duzun audioa editatzeko aukera be eskaintzen dau. Aukeratu audioa, edit sakatu, artazien ikonoa aukeratu eta atzamarra erabiliz luzatu edo laburtu daikezu. Save aukeratu, artxiboa izendatu eta gura dozun lekuan kokatzeko aukera izango dozu. Sarratu leiho hori eta post klikatu. Audioa zure soinuetan gordetzeko. Gorretako soinuak partekatzeko, aukeratu soinua eta izenburuaren azpian aukera ezberdinak agertuko jatzuz. Karen Bizkaiko mapan euskarazko edukiak partekatzeko erabili Twitter. Txioa geolokalizatu eta traola kagunea hashtaga idatzi. Egin txio kaguneari!